bidaia kontzeptu moduan gugan, era pertsonalean, era kolektiboan hori dana hartzen da, eta oso emanaldi plastikoa da, oso ederra, eta gomendatzen dutzu, eta noi. Aurkeztuko dugun proiektua Transition Resonances deitzen da, eta bertan musika klasikoaren sektoreko estereotipoak hausteko beste estilo musikal batzuekin fusionatzen saiatzen gara. Kasu honetan, musika klasikoa eta musika elektronikoa elkarlanean jarri ditugu. Neuretzako lehenengo aldie izango da, benetan nolako emonaldi baten parte hartuko dana, hemen Torrezabalen. Orduen posa, eta esango neuke dela egoera barri bat. Ez dakit, neure honena emoten ibiliko naz. Antzoki hau baino askoz gehiago da Torrezabal, baina hau da gehien maite dudan espazioa. Ni hemen beti esan naizelako ni neu, nire egoerarik puruenean, eta esasekin batera aurkeztuko dugun proiektua aurkezteko irrikitan nago, beste emakume musikari profesionalekin batera sortu dugun proiektua delako, bihotzetik sortutako proiektua da, eta Torrezabalekin batera ni hasi eta hazi egin naizenez, hau ere nire herriarekin elkarbanatzeak asko posten nau. Etorri, bai Torrezabalera, bai sozialantzokira ikusten. Etorri eta aurkitu zuen lekua, bai oholtzan edo bai publikoaren artean.